eta konta di. Gau beltza. Daxi eta kantu egalaria. Hau, Daxi da. Oso sorgin trebea. Basoan inork ez daki, berak bezalako edabeak egiten. Eta beti du konponbide edozein arazotarako. Sorgin gaua da. Gau ezin hobea, basoan osagaiak biltzeko, edabe berriak egiteko. Baina... Paper bat agertu da aurrean. Zer dio? Lagundu Daxi, argi katutxoak ura erandu antzira sorgindutik, da orain airean dabil globo bat bezala, sinatuta Amele. Daxik berehala laguntzera joatea erabaki du. Bere lapiko eta agaxa magikoa jaso da martxan jarri da. Ameleren etxetxora iristen denean, katakumea ikusten du flotatzen airean, jira eta bira. Amelek begi handi eta malkoz beteriko neskatoak itxaropenez begiratzen dio. Eskerrik asko etortzeagatik, Daxi, oiukatu du Amelek. Argik denbora asko daramatza flotatzen, da ezakit zer egin. Daxik irribarre egin eta edabe botila txiki bat atera du poltsatik. Ez kezkatu Amele, edabe berezi bat egingo dugu argirentzat. Osagai batzuk beharko ditut. Ilargi lore bat, goizeko 3 ihintztanta, da ontz luma. Lagunduko didazu aurkitzen. Amelek gogo biziz egiten du baietz, da elkarrekin basoan sartzen dira. Lehenik ilargi lorea aurkitzen dute, baso argi sekretu batean, non loreek izartxoak bezala distiratzen dute. Gero, bihotz formako osto batzuen ihintztantak biltzen dituzte. Hala ere, ontz luma aurkitzea da zailena. Bilatu eta bilatu, basoaren alderik sakonenean sartu arte, isiltasuna beldurgarria da hemen. Iluntasunak ez die bidea bereizten uzten. Uste dut galdu egin garela, dio Amelek izututa. Ez kezkatu, argi pixka bat besterik ez dugu behar. Daxik bere agaxa magikoa ateratzen du, da sorginkeria bat ahoskatu ondoren, argi bolatxo bat irteten da. Eta haien ondoan jartzen da. Ordu luzez ibiltzen dira. Begi batzuk atzetik doaz ilunpetan. Da azkenean... Hor dago! Ontz handi eta jakintsu bat. Zuhur da. Zer egiten dute hemen haien etxetik hain urrun txikiek? Galdetu zuen zuhurrek ahots sakonez. Zure lumetako bat bilagabiltza mesedez, esan dio Daxik erreberentzia batez. Edabe bat egin nahi dugu argi Ameleren katutxoari laguntzeko. Zuhurontzak burua urratzen du bere galetako batekin. Da erantzuten du.
luma bat emango diet, aurrena laguntzen badidate. Nire harri distiratsuetako bat lapurtu didate sagu bihurriek, berreskuratuko dute? Zalantzarik gabe, Daxi eta Amelek baieztu egiten dute. Saguek utzitako arrastoak jarraitzen dituzte, gazta mami txikiak da oinatz niminoak. Kobazulo ilun batera iristean, Daxik agaxa astindu da hitz magiko batzuk esaten ditu. Argi urdin distiratsu batek kobazuloa argitzen du. Saguak hontzaren harriarekin jolasean ari direla erakutsiz. Mesede sagu txikiak, harri hori behar dugu hontzari itzultzeko, ta horrela nire katutxoari laguntzeko, eskatu die Amelek atseginez. Saguek Ameleren aurpegi kezkatuta ikusita harria itzultzen diote. Daxi eta Amele zuhur dagoen lekura itzuli da harri distiratsua ematen diote. Hontzak eskeronez, bere lumarik ederrenetako bat oparitzen die. Osagai guztiak eskuan, Daxi etxolara itzuli da edabea prestatzen hasi da. Astindu du bere lapikoa, nahastu ditu osagaiak, da esan du, xirmi xarma argi lurrera itzul dadila. Edabea burbuiatzen ari da. Da urrezko distira botatzen du. Ai, badirudi funtzionatu duela. Daxik koilara batean pixka bat hartu eta katutxo hegalariari ematen dio. Argik edabea edan bezain laster, poliki jaisten da lurra ukitu arte. Pozik korrika joan da Ameleren gana, besarkada handi batekin jasotzen duena. Eskerrik asko, Daxi, dio Amelek irribarre distiratsu batez. Sorginik onena zara. Daxi gorritu eginda. Alferrik, beti gustatzen zait basoko bazter berriak lagun on baten ondoan ezagutzea. Agur esan die Amele eta Argiri, lagundu izanaz pozik. Baina, ez da etxera iritsi eta... Daxi, Argik xuxurla arbolaren sustrai bat txandu, da more bihurtu da. Sorgin gauak duen eromera. Akabo!